Aurtengo udaltopen alduntze linguistikoa izango dugu hizpide. Hortarako, interesgarria izango da ikustea hainbat ikuspegitatik nola lortzen dugun alduntzea bera. Eta alduntze linguistikoari dagokionez, gustatuko litzaidake partekatzea denon artean ze nolako oztopo, ze zailtasuna ditugun egunerokotasunan euskaraz bizi ahal izateko, ez? Izan daitezke zailtasun psikologikoak, emozionalak, politikoak, eta horien aurrean nola jokatu ikustea eta partekatzea eta hausnartzea interesgarria izango litzake. Gustatuko litzake ere udaltope bukatzerakoan ikustea alduntzea bea, alduntze linguistikoa ez dela ezer abstraktua, zer praktikara eramateko edo eramatea ezinbestekoa den neurri batzuk diala, eta horrekin atatzen baldin bagea udaltopetik, gu ere aldunduta eta komunitatea trinkotzeko tresna badala ikustea importantea izango litzake.